Bai. Bueno, asingoga, atzaldeon. Neandertan gitu naiz, ehundu eraldaketa sozialeko egitasmotik, eta egitasmoren helburua izan da, herriko beharrak egitura komunitarioz asetzia, eta hortarako biharrezkoa ikusi izan da, oinarteko ibilbidean, beste esperientzietatik eta proiektuetatik ikastiaz. Orduan, testu inguru horretan kokatzen da gaurko hitzaldisa. Lehenik eta behin eskerrak emotia bergarako udalai, seminarixoko langilei eta ZTB, aukera hau emotearen, eta zibergara elkartei bebai, elkar lanian, teknologia burujaretza bidean, lanian gabizelako. Aurkezpen txiki bat ingot lehenengo gaurko 3 islarixen inguruan, eta gero sartuko gaia materian. Esan biharra daukat gaurko 3 islarixak baiarakoa diela, lehenengoa Jaione Martineza de Maturana, Arrasatearra, eta bera TEX elkartean inguruan jardungo da. Eta Jaione eskurako bazkide sortzailea da, telekomunikazioen ingeniera ikasketaz eta garatzailea lanbidez. Eta aire bidezko komunikazioetan aditua eta Bluetoothan bereziki espezializatua. Kooperatibismoan, ekonomia sozialera aldatzailean eta teknologia libreen bultzatzailea da, bai eskuratik, texetik eta olatukopetik. Gero bigarren gonbidatua, Boñatetik Onaro proiektuan inguruan Xaberri Gartua dauko gurekin, hemen eskumen bigarrena. Ikasketaz ingenieri industriala eta elektronikoa Teknun Unibertsitatik, Ulmatalian postu desberdintan lanian ibili da, eta egun be Oñatiko udaleko sozioekonomiako zinegotzia da. Eta etxeko ekonomian energiakin batera gaztu finko dan suposatzen den komunikazio ereduan inguruan gogo eta piztia dauka helburu, teknologia buru jabetza erdigunean jarriz, eta eredu herritarrak plantatzen da bizena Oñatin gurekin elkarremanatzeko. Eta 3. gonbiratua zibergara elkarteko Mikel Azkarate askazu daukau. Ikasketa, doktorea informatikan TUin Unibertsitatetik, eta azken urteetan ikertegian lanian ibili da, eta egun irakasle gonbidatua Deusteko Unibertsitatean. Eta zibergarak azkenengo 10 urteetan inditxun proiektuen inguruan eta teknologia burujabetzan inguruan jardungo da. Eta orduan, ulako sarratxo honekin, emango jau hitza gure islarixei. Atzaldeon, eskerrik asko etortiarren, eta Anderrek aurkeztu da moduan, ni Jaione naz, eta Eskura kooperatibako langileanaz, eta Eskura TEXen parte da. TEX da elkarte bat, nun elkartuaren kooperatiba eta enpresa eta norbanako diferentziak, apurba lantzeko, proiektuak itxeko, formakuntzak eta apurbate ideologia zabaltzeko, software librian eta teknologia buru jabetzan inguruan. Bereziki, orduan gaur, hortik ingot berba. Apur bate kontestu edo markoa jartiarren, buru jabetza teknologikoan definizio oso simple bat jarriko hemen. Dala, buru jabetza teknologikoa defendiruten da bazkenian, teknologia gonbidala pertsonen eta gizartian zerbitzura, eta ez alderantziz, gaur egun askotan gertatzen den moduan. Jarrikot bideo motz bat TEXek injakua. Apur bat asaltzen dagoena zer dan edo nondik ulertzen dugun buru jabetza teknologikoa. Ikuspegitik sortu, sustatu eta saretzeko. Buru jabetza teknologikoaren bidean pausoak emateko. Baina zer da buru jabetza teknologikoa? Merkatuaren gainetik, herri eta komunitateek teknologiari loturiko gaietan erabakiak hartzeko gaitasuna izatea da. Ekoizpen edo erabilera teknologikoaren inguruan, nork bere politikak definitzeko aukera izatea, alegia.
Horrela, herritar guztiek teknologia libre, seguru, bizigarri eta kulturalki egoki baterako eskubidea izan dezaten. Teknologiaz edo internetez hitz egitean sarri aipatzen da lainoa hitza. Ez da kasualitatea. Lurrean ez dagoenaren inguruan ezin baita eraiki. Teknologia ordea lurtarra da eta 3 osagai ditu nagusiki. Azpiegiturak, hardwarea eta softwarea. Ikus dezagun zer den bakoitza. Azpiegiturak bereziki sarea errepide moduko bat da. Gure gailuetatik besteekin konektatzea ahalbidetzen diguna. Azken urteetan 11 mugimendu sortu dira gure herrietan sare ireki eta neutralak eraikitzeko. Guk eginezean, korporazio handien sareak erabili beharko ditugulako besteekin konektatzeko. Hardwarea berriz fisikoa den hori da. Ukitzen duguna, ikusten duguna, eta modu justu jasangarri eta burujabean ekoizteko zailtasun handienak dituena. Saiakerak egin dira tresna teknologiko propioak sortzeko, baina horretarako baliabide ekonomiko handiak behar dira. Zailtasunak zailtasun, arlo honetan ikuspegi burujabearekin lan egin daiteke, ekitea da kontua. Hirugarren osagaia softwarea da. Alegia, teknologiaren garuna izango litzatekeena. Gauza bat edo beste egiteko aukera ematen diguna. Sistema eragiletik hasi eta aplikazio txikienerainoko tartea da softwarea. Bada, duela urte batzuk softwarea ere privatizatzen hasi ziren. Horri aurre egiteko sortu zen software librearen aldeko mugimendua. Eta honen ondorioz sortu dira GNU Linux sistema eragilea eta gaur egun ditugun software libreko aplikazio guztiak. Baina hau ez da teknikara mugatzen. Software libreak inspiratuta Creative Commons lizentzia libreak ere jaio ziren adibidez. Baina osagaietatik haratago burujabetza teknologikoak etorkizuna pentsatzeko eta eraikitzeko modu berriak jarri dizkigu mahai gainean. Ekoizpen molde berri baten aztarnak. Eskala txikietan oinarrituta, berdinen arteko harremanetan eta bereziki ondare komuneko ezagutzan. Zu ere ezinbesteko nodoa zara burujabetza teknologikoaren bidean. Etika eta ekite berriak biak beharko ditugu ibilbide honetan. Jarrai dezagun, elkarrekin garatzen. Bueno, bidixuan esan dago, burujabetza teknologikoak azkenian osagai diferentiak dauko, azpiegiturak, hardwarea bera, eta, softwarea tartzen da, informazioa zelan kudeatzen da, jakintza zelan elkar banatzen da, horren danan inguruan itzen dau berba, eta, ni gaur zentrauko naz bereziki softwarean zatixan, alde batetik Googlean itzen dugun zatixa dalako, batez be, eta gainera, Xabik eta Mikelek, bereziki Xabik be, uste dut eukiko da biela gero zer esan azpiegitura eta infrastrukture dago kixonian. Ordan, azteko, bidixuan baipatzen zen, baina, ustako jaten kontzeptu bat apurtzia da, gabitze beti hitz egiten lainuana, eta ez da kasualidadia lainua deitzia, zenmuten da dela zerbait etereoa, zerbait magikoa, dauela hor, eta, guritok eta jakuna dela erabiltzia, eta jazta, ez? Baina, sartu biogu buruan, lainua zerbait fizikoa dela, lainua deitzen dutzagun hori, eta beste pertsona baten ordenadoria dela. Fizikoa da, forma dauko, hor da sendatuak eta informazioak jabe bat dauko, eta erabiltzeko kapasitatea dauko, abera gure dauen antzako hor dagoena. Orduan, hori klabia da gaur egun. Hemen ekarri dut esaldi bat, Mackenzie Workena, El capitalismo ha muerto liburukoa. Ez dakit ezautzen duzuen, baina da liburu bat, filosofa honek planteatzen dauela apurua kapitalismoa oinarte ezagutzen zen bezala hiltzen da bilela, eta gaur egun klase dominantia izango zala informazioa eta datuak dituen klase edo multinazional horreik, ez? Zaten da, ¿ves? Resulta curioso que si uno mira las mayores corporaciones del mundo en nuestros días, gran parte de su poder y productividad es en forma vectorial. Muchas de ellas no fabrican las cosas que venden, sino que se limitan a controlar el proceso de producción por medio de poseer y controlar la información. Azkenean guk emuten dutza informazio hori, eta hortik da, dirua ataratzeko, hortik ataraten dago dirua, eta hortik hartzen dago, kriston botere pilua. Ez da ezer berrixa, baina hemen enpresa multinazional horreitariko batzuk, Google, Amazon, Amazonek kriston dirua itxen dago, baina ez da fabrikatzen bera saltzen dagoena. Distribuzioa eta datuak. Baina dako kapasitatea azkenean eragiteko hor, eta
eta eragiteko jentiak erosten daben gauzetan, edo ez dagoenan erosten, edo, bueno, berdina Facebookekin, Googleekin, eta bar. Bueno, notizia ona, honen aurrian badazela alternatibak, eta hone datoz, buru jabetza teknologikoan eta software librian ikuspuntutik. Eta, azkenian zer da software libria, ez? Softwarea die edozein programa, aplikazio, web, kode bidez sortu aldan, eta gaur egun hainbeste erabiltzen ditugun edozein erraminta digital. Eta zeintzu die software librian oinarrixak, erabiltzeko askatasuna, helburua edozein izan dabe, kodia aztertu eta norberan beharretara egokitzeko askatasuna, hau oso klabia da, azkenian kodia publikoa izetiak itzen dau auditablia izetia. Hau da, nik software libreko erraminta bat edo zerbait erabiltzen nabienean, nik hori zelan dauen eraikita ikusi nahike zer itzen dauen atzetik. Facebookekin ez, guk argazki bat igotzen dagoenean, gok ez dakigu Facebook atzetik, ze da bien igotzen, dona da bien bigaltzen argazki hori, zelan da bien analizatzen. Orduan, hori oso importantia da hemen. Gero, kopiatzeko eta kopia banatzeko askatasuna, eta hobetzeko eta hobetutako bertsioa zabaltzeko askatasuna. Azkenean gu publiko itzen dau, komunidadian esku izten dau, eta horrek itzen daue bai, garapen honek edo erraminta honek zerbait komunitarioa izetia. Hau da, nik hartu nahike beste norbaitekin dauen zerbait, horrei hobekuntza batin, edo funtzionalidade bat gehitzu, edo SEO zerin, eta berriro itxi komunidadian esku. Azkenian askoz beratzagoa da, garapena komunitarixua da, eta hortik. Egunero erabiltzen ditugu software libreko erramintak, batzuk ezagunak ingo jatzue, beste batzuk ez, hemen jarri do batzuk oso tipikoak edo ezagunenetarikoak, nire ustez, diela Linux sistema eragilea bera, LibreOffice, Nextcloud, Firefox, Odoo, WordPress, Moodle, eta beste pilo badaz. Eitxo, internetan edo erabiltzen ditugunan oinarriko libreria eta erraminta gehixenak software librekoak dira, hau da gauza privatibo edo sistema privatibo gehixenak software librean gainean eraikitxadaz. Zein da hor, mierda. Arkatu, haintzen dira bat. Bale, hemen gustako jaten beste kontzeptu bat sartzia, software libriakin lotutan ere ustez oso interesantia dana, dala apur bat sare zentralizauak edo sare federatuak izango zirenan diferentzia ez. Azkenean sare zentralizauak die nodo zentral batei konektatzen dienak dana itxeko, adibidez, Facebook, badugu Facebook zentrala, naiz eta zerbitzari asko eduki, baina da Facebook enpresa software bakarra eta erabiltzaile dana konektatzen gara bertara. Berak agintzen dau, berak erabakitzen dau zer jarri leiken eta zer ez, berak erabakitzen dau zein ibil leiken eta zein ez, ze modutan, eta jazta, eta ez dau beste alternatibarik. Eta aldiz, sare dezentralizauak eta federatuak asonetan osatzen die nodo desberdinez. Hau da, hainbat instantzia diferente egon leike software batena, erraminta batena, eta erabiltzaileak erabaki leike nora konektau, nora ez, nodo bakoitzak erabaki leike zerrin leiken bere baitan, zer gure dauen eskaini, zer gure dauen jaso, zelan arautzen dan, mila gauza. Eta hemen, beste bidixo baten satitxo, luzetxua da eta sati bat gurot bakarri jarri, baina ustot ondo asaltzen dagoela, joder, markatu, nahiko ondo asaltzen dagoela hau. Saulat! Bueno, vale. Apur bat oinarrituta gero sartuko gara, zer dan Fedibertsua eta Mastodon, baina nahiko ondo asaltzen dau zer dan federazioa eta... Networks have grown exponentially, with Facebook having a massive 2.3 billion active monthly users. However, platforms like Twitter and Facebook have also faced a lot of controversy, and without getting too much into the details, I want to highlight just one in this video: centralization. When we're using Facebook or Twitter, we are effectively trusting a single company with all of our data. And not just that, they also control what posts are allowed on their platforms. If yours don't follow the rules, your account can be shut down, and there's nothing you can do about that. So how can we solve this? Well, we could make social media more decentralized. And that brings us to the main topic of the video: Mastodon, an open source project that wants to put social networking back into your hands.
At least that's what the tagline says. In a nutshell, Mastodon is basically like Twitter. Tweets are called toots, and they can be up to 500 characters long versus only 280. You can also follow people you find interesting and retweet or boost tweets that you like. So how is it different then? For starters, Mastodon isn't controlled by one company. It's an open project and everyone can grab a copy of the code and set up their own Mastodon server, also referred to as an instance. What's more, the owner of an instance is often a member of the community and they define the rules for their server. If those are in conflict with what you want to post, you simply find another server to register your account. This is a choice you don't have with traditional social networks. And the best part is that each Mastodon server can communicate with the others, meaning if you signed up for one instance, you'll still be able to interact with the users on another one. This model for decentralization is called federated, and it can be best compared to email. You see, there are many email providers out there, like Gmail, Outlook, and Yahoo Mail. I can sign up for Gmail while you can sign up for Outlook, and yet we're able to send each other emails. That's because email servers speak the same language. They all use a standard protocol to communicate. The same is true for Mastodon servers. They communicate with each other using ActivityPub. It's a standard protocol that defines how a server should handle new user posts and how they can be interacted with, like sharing, replying, or liking posts. But ActivityPub is not limited to Mastodon. Other applications can also implement it, and that's where the magic happens. Let me give you a concrete example. PeerTube, a website similar to YouTube which also implements ActivityPub. And because of that, Mastodon users can follow a PeerTube user. If that user posts a new video, it will pop up on the feed of the Mastodon user. I mean, how cool is that? Any platform or application that implements ActivityPub becomes a part of a massive social network. Imagine being able to use your Facebook account to follow your friends on other platforms like Twitter and YouTube. Gure baso ikustia osorik, hor dago. Baina, bueno, ez dakit ulertu da, inglesez esan bitxartian eta. Baina, bueno, hemen klabe asko emun ditzu zer dan ze software librean oinarritutako sare sozial baten adibidea. Mastodonen zentrau da, nik ustot ezagunena dela, baina beste erraminta edo software asko inleike erreferentzia, ez? Eta azkenean dauko, bari, emun dau, zeintzu die klabiak, ez? Vale, lehenengo, eta importantiena, ez dau multinazional bat atzetik datuak jaso nahi izan edo zerbitzu horren truke gure datuak jaso eta horrekin dirua itxeko asmoakin, hori klabia da. Hainbat instantzia diferente zabaldu leike eta dau pentsauta bai komunikazio motak eta bai gauzak itxeko modua da transparentia, hau da publikoa da, eta gainera dau pentsauta beste batzukin interkonektatzeko ActivityPub esan dauen protokolo horren bidez, kasu honetan. Eta hemen aldatzen da, bueno, zeintzu die gakuak, ez? Olako zerbait jartzen dugunean martxan. Bueno, alde batetik gobernantza ereduak, hau da Javia ez da enpresa bat, Javia izan leike komunidade bat, izan leike enpresa bat bai, baina normalian ez da helburua hori, izan leike herri bat, izan leike gaztetxe bat, gure danan arabera. Jabetzakin, berdin. Jabiak erabakitzen dau zelan gure dauen kudeatu eta bar. Gero pribatutasunan afera. Olako erraminta danak daz diseinauta ja pribatutasunakin errespetuosuak izeteko. Hau da, ez daue jasotzen gure datuak eta are gutxia horrekin etekin ekonomikoa ataralizateko. Arautzeko moduak bebai, martxan jartzen dauen talde horrek erabakitzen dau. Zelan gure dauen, ze kontenido onartuko dauen eta ez, zelan gure dituen ingauzak eta bar. Botere harremanak bebai horizontalak edo horizontalagoak behintzat izaten die. Bai, instantzia desberdinen artean eta baitxa martxan jarri dagoen artean, eta gero datuen kudeak eta bera. Hau da, honen helburua ez da datuen metaketa bat, baizik eta, bueno, komunikatzeko zerbitzu hori ematia. Tardan, bueno, honen adibidea eta Mastodonen parte da, izango zen Fedibertsoa deitzen den sare sozial libre
bilduma bat da. Ez daukie publizidadia, dezentralizauak die, eta pribatutasunakin etikoa. Eta dazpentzauta eurekin interkonektatzeko. Osa, euren artian, markatu. Transparentzian oinarritzen die, libria badie, dezentralizau badie, eta autokudeatuak die. Hau da, azkenian apur bat ikuspuntua izango zen, gu konektau biharrian mundura, sare zentral batera, Twitter, Facebook, danadalakoa, gu konektatzen gara mundura, baina lehenengo gure, oza, lokaletik mundura. Izan biharrian ja bandik, Kaliforniatik edo dozintokitatik etorten jakula zuzenian guk eura gure dauen edukisa eta datuak. Orduan, bueno, Fedibertsuan barruan daz bastante software eskuragarri, jentiak martxan jartzeko bera gure dituen instantziak. Apur bat ezagunenak edo, bueno, nire ustez gaur egun ezagunena Mastodon da, izango zala Fedibertsoko Twitterren baliokidea. Twitter azkenengo urtian berez ikinik esango nauke, kriston fama txarra hartzen dabil, itxen dabilen gauza askogatik, eta jente askok erabaki dabia Twitter kentzia edo gutxi hau erabiltzia eta bar, eta Mastodonek erabiltzaile pila bat irabazi ditzuengo azken aldixan. Baina, nes gain, dauko Pixel Fit izango zala Instagramen baliokide bat, dauko Friendik Facebooken antzerako zeo zer dauala, dauko Peertube, YouTubeen baliokide bat, Peertubeen ikuste dut, apur bat ezaguna badala eta badau bastante kontenido bertan. Eta hemen azkenian hori, taldiek, danadalakoek jartzen daue euren instantzia martxan. Adibidez, Facebook nibintzat ez dut topau, baina Mastodon badau Euskal Herriko instantzia bat, dala mastodon.eus. Zuk azkenian itxen dozu hori erabiltzea gure bozu, itxen dozu erabiltzaile bat mastodon.eusen, eta gero hortik aldoz ikusi beste Mastodon pila bat. Baina zu zara erabiltzaile bat mastodon.eus barruan. Pixelfeedekin bai badau, pixelfeed.eus, eta Peertubeekin bai, aspalditxik dau peertube.eus. Gero Euskal Herri mailan badakit beste batzu badazela bai, baina, uste dute, honen nahiko esanguratsua diela. Eta gero, oindala hilabete batzuk, urten zan bai komunidade bat, libresale komunidade bat, abarazka deitzen dana, hasi dala jartzen martxan olako Fedibertsoko instantzia ezberdinak Euskal Herri mailan. Gero, beste erraminta niretako oso interesantia gure notzuen aurkeztu da Nextcloud. Nextcloud izango zen Googleen suitan alternatiba libria, hau da Drive, Google Chat, Google Fotos, Googleek emuten duzkun erraminta horrek danak, eskaintzen dutzu Nextcloudek baitza, baina modu libre baten eta beste modu baten. Ordan, ze dauko, nahi dugun lekuan jarri gaikela, hau da, nik Nextcloudeko softwarea kodigua geizten dut, eta jarri nahike martxan, nik guroten zerbitzari xan, nire etxian, nire herrixan, nire eraikinan, edo nire eskolan, ez? Eta horrek emuten duzta aukeria, fitxategisa konpartitzeko, dokumentuak eta batera editatzeko, eta nahi dugun lekutik, erabildi geike, Googleen moduan, ez? Ni jartzen do zerbitzari bat, eta dago ez dakin nun, eta nire mobietik, nire ordenadoretik, daukot erramintak, horra zedi duteko, hor gauzak erabiltzeko, aldatzeko eta konpartitzeko. Eta gero modularra dala, hori oso interesantia da bai. Oda, zu jartzen dozu Nextcloudan martxan, eta erabilizeike zugurozun gauzak. Adibidez, badakotzu modulo bat, dokumentuak online editabilizateko, LibreOfficeen oinarritzen dana. Hori jartzen dozu martxan, eta inzaike hori. Daukotzu beste plugin edo modulo bat, txat aukitzeko. Daukotzu beste bat, bideoideak itxeko. Daukotzu beste bat, tareak edo proiektuen garapenak aurrera, zelan doia zen ikusteko. Google Photosek itxen dagoena itxeko. Orduan, apur bat montatzen dozu zuk zure modura. Eta haue bai da oso interesantia, software librian bidetik garatu izen dalako, azkenian ikartzen dut Nextcloud, nire berden jate eskuran daukogu behar bat, orduan garatu gaike plugin bat Nextcloudentzako, guretzako interesantia dana.
ikusten dugu ondo funtzionatzen dagoela, aldo hori liberau, publikoin, eta beste pertsona batzu aukeria eman gu garatu dugun hori Nextcloud barruan erabiltzeko. Eta hori, bueno, oso potentia dela pentsetan bat. Eta, bueno, hemen daz bi erraminta aurkeztu dut, azkenean, bueno, denpora limitagoa dauko gaur. Baina, bueno, pila bate eukileik eta, bueno, honekin danekin zer itxen dugu, ez? Zer aldogunin sariak edo software edo erraminta honek herrixai edo gure komunidadiei eskaintzeko. Azkenean hori dela importantiena edo horrekin guzkoa alduntzia eta buru jabizetia, ez? Teknologian ikuspuntutik. Eta, karo, hortarako da gauza batzu behar ditugunak. Alde batetik sare libre eta neutralak, eraukiko gula uste dut horien inguruan gehiago jakitzeko aukeria. Gisa da, esaten da, ez, berez interneta izen bizan la red de redes, baina gaur egun da la red de 4 konpainiaz eta datu danak eta gauza dana doia sortik. Eta horrei aproba bueltia emun bijako bai. Gero behar ditugu zerbitzari lokalak, esan dugu moduan, hone danak behar da ordenadore bat, fizikoa dana eta nun baitzen egon bidana. Orduan gauza honek guk modu buru jabe gaten hemen montau alizateko, izen bigara hardware edo ordenagailu horren jabe eta hori behar dugu. Horrek, bueno, hoia da aburua joatia, baina, bueno, ekologian ikuspuntutik be hori importantia da. Azkenean ez gare konturatzen, baina gure datuak joatia ez dakin nora hartzen eta ekartzen, eta horre danak be, gastu energetiko handixa dauko, eta askoz be efizientiagoa eta ekologiko izango zen, gure sariak, hurbiltasunian eraikitzi. Gero hori, ez, hastia montatzen zerbitzu federatuak. Ni jarri nahiken Nextcloud bat, ukadibidez eskuran badauko gure Nextclouda. Ez dakizeine badauko beste Nextcloud bat, gu eurekin algara federau eta zerbitzu batzu konpartiru, eta apur bat hor esperimentetan eta gauzak itxen joatia izango zan bidia. Eta honekin azkenean, hori, zerbitzu publiko komunitario kooperatiboak sortu edo eman edo montau izateko moduak eta esperientziak jarri behar ditugu martxan. Gu ditzen dutza, ekosistema digital libre federatuak, eta guazkenian nolabait irudikatzeko izango zen joatia hartzen. Gu behar dugun software elementu horreik, eta sariak montatzea eta gentiai, gu erabiltzen hastia, enpresetan, eskolan, udaletan, herrixetan, eta hau zabaltzia. Hau, igual da oso nahiko abstraktua, entre comillas, baina, adibide bat jartiaren, ez? Segatik herri batek ezin daupentza oan izedakit. Gentia erroldatziakin bat, emangotzat e-mail bat herrixak montau dauena, udalak montau dauena, eta montetan daun Nextcloud bat, zerbitzari batzukin hemen da zenak bergaran, edo kontrata ditxuenak ez dakin nuen, baina, berak kontrolatzen ditxuenak, montatzen da hor Nextcloud bat, eta montendotzat herritar bakoitzan Nextcloud hori erabiltzeko aukeria, eta ez dakizen badatu ordetzeko aukeria. Hori posible izango zen, nire japentzetan sorok erixa bat. Eskola batek edo eskola multzo batek Moodle konpartiru bat jartia martxan eta hortik erabiltzia. Moodle asko erabiltzen da gisa da, gaur egun ja unibertsitateetan eta, baina, eta izango zen apur bat hori. Eta azkenian zerbitzu honek eta erraminta digitala gaur egun beharrezkoak die, jente askontzako, bizitzeko, horregatik importantia izango zen eretzako hori. Instituzio publikotatia, hastia begiratzen zelan ziurtatu honei akzesu. Esan duten adibidez herritar bakoitzaile mutia, klaro, horrekostu badauko, baina igual ez da sorok erixa besta pentsetia herritarra poliki fatia konturatzen ostras, ordaintzen duten moduan ura eta ordaintzen duten moduan basurak, igual udalak zerbitzunek emuten guzta, zehozero ordaindu nahike, baina dabile muten modu buru jabe baten, kontrolau baten, eta bertako zerbitzu bat bezala. Eta, onaino naukon, edozen galdera ukitzen mozu edo, esan lasai eta tengo. Eskerrik asko.
entzuten da? Bale, bueno, nik oinetiko esperientzia bat nolabait ekarriko tonuntza, bale? Herri baten, udaletxe batetik abiatuta martxan ipini duna. Dual entzun ekiko zue, aurkezpen hau egin izan dut beste leku batzutan, onaro telekomunikazio zerbitzuak nondik urten dan eta gaur egun zein egoeratan dagoen, onora iritsi dan azalduko zuet. Bale, gure helburua hasiera batetik izan zen internet banda zabala herritar guztien eskura ipitea herrixen. Eta onaro horretik abiatzen da oinetiko udalan baitan. Hasierako kontestua zen landagunean geukala 210 eraikin, internet banda zabaleko konexio barik, eta garaiaretan kontestualizaiteko ez, betik aipaketen da internet oinarrizko zerbitzua dela, ez oinetiko udalak esaten dauelako, 2011an ja Nazio Batuen erakundia giza eskubide gisa aitortua dakolako interneteko sarbidea. Pandemia garaixean ikusi izan moduan, zer erraminta beharrezkoa dan, eta oinarrizko zerbitzu kontsiderazio horretatik abiatuta, udalak ben nolabait, nahiz udalen eskumen zuzena ez izan, uste bat eukan hortan apostu bat inbiarra eukala, berriro esan da, edateko ura moduan, interneteko sarbide minimo bat, banda zabaleko bat, oinarrizko behar bat moan ikusten delako. Orduan, ikusi gabena zen, landagunetan, aipatu dut, 210tik aparte, herrigunean bertan behundiek euskala gune batzuk interneteko sarbidea etzeukatenak, ez? Horrai guztienoa atian nun joten dago, udaletxean arazoa daukatelako, eta gertuko administrazioa udaletxeak ginelako zentzu horrentar, ez? Eta udaletxetik emunaldan erantzun errez eta azkar bat da, hori ez da udalen eskumena, ardura, eta horretarako da bere garaian telekomunikazioa liberalizatu ziala, eta telekomunikazio operatzaileen ardura dela eta berein gana joateko, ez? Berein gana joaten dian herritardenek dakizinen erantzuna dela, hemengo dizugu interneta, baina kobertura ikusten dutenean ez daukatela, instalazio egitea nola kostua daukan, hori ja gu ez gara arduratzen. Egun ematen beste bat egera baten badizu, orduan negozio egitera joango gara. Baina gainontzean, nolabait ikusten genuen, operaren nagusi horren konpromisoa zertan geratzen zen, ez? Gainera ikusita urte batzuetan, izan Telefonika, Movistar, Euskaltel, diru publiko sortutako enpresak, gero liberalizatu zirenak, eta orain, hainbat azpigitura diru publikoz montatu ostean, eta hori bakarrik ez, herrietan ere ikararrezko negozioa egiten ibiliaz gain, hainbat bezero dituztelako, gero internet sarbiderik etzeukaten landaguneko zerri zein herriguneko hainbat etxe bizitzetara interneta eramateko konpromisoa nullua zela. Azkenean koste bat moduen ikusten zutelako beraiek eta interesik ez finantziatua espada. Orduan udaletik hausnartzen duguna da argindar kudeaketan esperientzia izan da, oinatiko kasua dau, eta horre daukagun esperientzia metatua kontuan izan da, gisa esan lagungarriero abia puntu importanti izan zen. Hor, labur esateko, oinatin daukagu sorkuntza, oinatiko urjauziak udalan jabetzako 180 eta danan eskura, oinatiko kontsumo domestikoan beste energia sortzen du urtean, ez dira lau plaka fotovoltaiko, oinatiko herritar guztien kontsumo domestikoa beste sortzen dugu. Gero banaketa sare bat ere argindarrarena oinatiko udalaren jabetzakoa da, hori oinargik egiten du, eta gero merkaturatzaile bat ere badaukago argindar merkaturatzaile izango litzatekena, eta hortik ere badaukago harreman bat herriko bezeroekin, herriko bezeroen gehienak bulego horretatik kudeatzen direlako, ezta? Orduan, egin genuen hausnarketa eta ondorioz tapen bat izan zen, argindarren kudeaketa propio bat egiteko baginan, herrian, oinarrizko zerbitzuen internet horren kudeatzea ere, zergatik ez genuen abiatzen, ezta? Izan be, geneukan bulego bat, eta hori baino garrantzitsua dela, konturatu ginen, argindar sarearen kontrola edo argindar, etxe bakoitzeko argindar aparatuen kontagailuen irakurketak egiteko, aurrez, ja argindar banaketa sare honek, botata zeukala herrian barrena hemen ikusten den sare bat, zuntz sare bat izango litzatekena. Puntu more hauek transformagailu zentruak dira, eta transformagailu zentru horiek guztiak ja konektatuta geneukan zuntzarekin.
Zuntze horren bitartez egiten genuen esan, gure bulego zentralean, hau zuzenean, etxebizitza guztietako kontagailu irakurketa. Horrek zer ematen zigun, ja gaur egun, konturatu ginen herrian sare oso bat botata geneukala, eta sarerako sarbidea ere, puntu more bakoitzetik ateratzeko bidea. Orduan, hortik erabat hartu genuen, abia puntu on bat zela ikusita, telekomunikazio operadore bat martxan ipitzeko. Horretarako, operadore bat izateko egin beharreko formalismoak eta bete, CNMC-en alta eman, eta martxan ipinen genuen. Alde horretatik, guk ez jakitasun handia geneukan, eta Izarkon Euskal Telekomunikazio operadore kooperatiboak eman digu aholkularitza eta laguntza hau martxan ipintzeko. Eta hortik, nolabait, esan dezakegu, onaro telekomunikazio zerbitzu horrek sortzen direla, ezta? Zertarako, lehen aipatu ademan, helburua dauka herritar guztiei banda zabaleko konexio bat bermatzeko. Baina horretaz apartera ikusten genuen, beharrezkoa dela, oinarrizko zerbitzu den horraik, arreta zuzena eta gertukoa emateko behar bat badaukatela, ezta? Eta gaur egun ikusten duguna ikusi izan duguna ikusita, gainontzeko telekomunikazio operadore nagusien eskutik, oinarrizko zerbitzu horrek ere engainu gabe eskaini beharko liratekeela. Eta hortik martxan ipintzen dugu, esan da moduan, alde batetik landagunetan banda zabala eroateko azpigiturat sortzi izan zen lehenengo martxan ipindi genuna, banda zabaleko konexiorik etzeukatelako, baina zerbitzu ere integrala emateko asmoaz sortu genuen, ez soilik interneta, telekomunikazioekin sortutako izan internet, izan mugikor simtxartelak ere bai, eta telefono finkoa ere baita, nolabait ordura arte telekomunikazio operadoren nagusi horien menpeko ziren horiek ere alternatiba bat izan zezaten internetetik aparte, gainontzeko zerbitzuak ere kontratatzeko. Eta, egitasmo bere herrigunera zabaltzeko helburu izan genuen. Honaik izan ziren garaiaretan, oinatein, justo pandemia, zibesperatan, pandemian geneukan datuak, alde batetik 210 eraikinetatik ikusi genuen guk montatako 2 supernoven bitartez, antena bidez, gai ginela 178 eraikineta iristeko, eta gutxi gora bera, 117 erroldatutik, 113 erroldatuta zuden landaguneko etxe bizitzatetik, 113ra iristeko aukera ematen zigun antenan bitartez. Orduan, antenan sistema uste den duguna provisional moduan izan daitekeena, zuntza beti da hobea, baina bien bitartean ere konturatu behar gara, etxe hauek ordura arte kobre bidezko garaibateko telefonika sistemarekin konektatzen zirela internetera, garaibateko ADSL-a, oraindik ere etxe batzutan daukatena, oso abiadura motelean, eta honek gutxienik bermatzen ziren 30 megako banda zabal bat, telekonferentziak egiteko edo egunero lana egiteko, edo telelana esaten dena, berme bat eman alziena, eta zergatik ez ere, gero etxean aisialdiakin lotutako pelikulak ikusi, danalakoa, aurreko ADSL-ak ematen ez ditun aukerak. Prezioari begira ere, hemen ikustu zuen moduan, nahiko prezio duin baten eskintzeko moduan egon ginen, eta martxan ipini genuen. Erregunean ere bai, esaten denuna, zuntz optiko sare bidez, aukera izan genuen hasiera batetik, ia herritar guztieri zuntz optikoa temateko aukera eskintzeko. Hasiera baten, ordura arte herrian masmobilek zabalduta zekoan sarean bitartez. Zalantza izan genuen, merezi du ematea, beste baten sarea erabilita, baina hor bai ikusi genuen ordura arte abusu handiak ematen ari zilera herrian, telekomunikazio operadoren bitartez, eta merezi zuela ere zuzeneko, herritarrei gutxieneko arreta zuzenaz, eta gutxienezko oinarrizko zerbitzuan hori ere prezio duin baten emateko aukera izan da, merezi zuela, ez, nahiz eta beste sare baten gainean zerbitzu hori eman. Zergatik zerbitzu hori eman, ikusi gendulako ordura arte, herrien gehien bat zeuden konpainiak, hemen bi faktura ikusi, bi faktura ekarra ditutuanak, ez direla 80 urte daukaten herritarrenak, bat da gurean zinegoti zen gazte batena, beste gabe, betiko faktura, etxera iristen dena, telekomunikazio faktura,
eta bestea ere zinegotzi zen beste baten gurasoena. Ikusteko ze magnitudo ordenetan, esan nahi dut, gertatzen ari zen ordura arte herrian. Horrekin estrapolatu genezake herriko hainbat eta hainbat etxeetan antzerako zerbait gertatzen zela. Hau da, hau kolore hauekin imaginatuko duzu, zeinena den faktura hau. 300 megako interneta eskaintzen ziela fakturan, esaten ziren herritarrari, 80 euro pagatzen ari zen hilean, baina gero abiadura reala 47 mega jaisteko eta 29 mega igoteko. Hau da, 300 izenean 80 euro kobratu, abiadura eskas hori eman da. Guk honen ekibalente bat izango litzatekena, kontsideratzen genuen 100 megako abiadura eskainiz, hau momentu horretan kalkuluak egin daude, kasu horretan MásMóvilen sarearen gainean zerbitzu eman da. Baina nahiz eta momentu horretan sarea gurea ez izan, hasiera baten, gure hastapenak izan zirelako landagunetarako antena bidezko internet zerbitzu horrekin, bai ikusten guen herritar honek automatikoki urtero 332 euroko aurrezte bat lortzen zula. 80 eurotik faktura desente jaisten zitzaiolako alde batetik internetaren eta telefono finkoaren prezioa gehi mugikorran ekibalentzia bat. Eta 100eko esaten genuna, 100 mega eskintzen genion, baina gero datu reala ere 100 bueltan zen, iruzur gabea. Alde batetik abiadura hobetu, eta beste aldetik urteko fakturan ere pertsona hori 332 euro. Ez gabiltza 5 euroari buruz hitz egiten, faktura hauek hilero datozenak dira, eta zenbateko handiak dira urte guztira estrapolatzen baditugu, ezta? Hau beste faktura bada, hemen agian ez da ikuste, baina fusio honekin, konkretuki Movistarren faktura bat. ADSL faktura bat, hauek ere 15 mega jaitxieran eta mega erdi, 200 bat dira, baina hauek ez dira megak, mega erdiko igoera abiadura baten, 71 euro kobratzen zen herritar bati. Berdina, 100 megako zerbitzu bat eskaini eta mugikor ekibalentzia batekin, herritar honek ere urtean 323 euroko aurrezte bat suposatu zion urte horretarako eta hurrengo urteetarako baldin eta enteratu ez eta betiko telekomunikazio operadore handiekin jarraituko balut, ezta? Hemen betikoa da, jente askok uste dula, nik ere badaukat interneta, okindegian 20 bat erosten dudan niri ere beste bat erantzeko presioak kobratuko diat, ez? Ez dugu uste kaina bat ero kafe bat, desberdin izango denik batentzat zein besteantzat. Zoritxarrez, legez bermatutago mota honetako iruzurrak egitea telekomunikazio sektorean. Hau da, legez nahi duten presioan zerbitzu bat eman, jakinarren beste presio batutan zerbitzu berdina, zerbitzu hobeagoa ematen dabiltzela operadore berdinak. Onaren helburua de pixkat hori izan zen, oinarrizko zerbitzutan herritarrak informatuta egotea eta presio justu baten zerbitzu hori emateko aukera izatea. Baina horretaz aparte ere esan dut, besteen sareen gainean zerbitzua eskaintzetik aparte, geneuka ambizio bat gure sare propioa montatzeko. Eta hastapen moduan sare tronkal bat egina geneukan eta horretan jardun ginen, ezta? Eta nola egin genuen hori, guk martxan ipineko formula komunitatetik sarea eguntzea izan zen. Eta komunitatetik zergatik esaten dut, hemen ikusten duzuen hau da Oñatiko herrigune guztia, jakitun ginelako Oñatiko herrigune etxe bizitza guztietara zuntza botatzeak, koste izugarri bat zeukala, eta zoritxarrez, kasu honetan, telekomunikazio legeak ez ziola udalari izten hori egiteko dirua sartzen. Naizte inbertsio estrategikotza kontsideratu, telekomunikazio legeak alde batetik udalari izenean ez diguzten hau garatzen, horretarako argindar sektorarekin geneukan Merkaoina izeneko sozietate merkantil baten bitartez egin behar izan dugu, udalak debekatuta daukatelako kompetentzia egitea telekomunikazio operadorei. Eta kasu honetan, guk sortu dugun telekomunikazio operadoreak ezin du erabili udaletik jaso alditzaken diruzarrerak kompetentzia egiteko Movistar eta Euskaltel eta antzerako enparauei. Naiz eta jakin, enpresa pribatu horrek ikaragarrizko diru laguntza jasotzen dituztela gero ministeritza ezberdinetatik. Guk udaletik ezin diegu diru eman. Orduan, topatu genuen formula, komunitatean bitartez, sare eguntza izan zen. Nola? Hau da adibidez, 220 bat etxe bizitza daude, eta hau da etxe bizitza
kooperatiba bitartez sortutako auzo baten sortu zituzten etxe bizitzak. Oraindik ere kooperatiba baten barruan jarraitzen dute, kooperatiba horrek etxe bizitza sortzez aparte, pare bat alokairu, pare bat jante esango den duke, alokairuen dauka, supermerkatu bati, taberna bati, eta horti, hileko diru sarrera batzu dauzka, eta urtero auzoko jaietan ikararrezko kontzertuak antolatu izan ditu diru horrekin, baina erabakizun ere, zergatik kontzertutan edo aisialdira bideratu ez, zergatik ez dugu apostu bat egiten, eta diru zati bat etxe bizitza guztietako zuntzare propio bat edatzeko garatzen. Orduan, nola egin genuen, guk sare tronkala puntu honen arte iristen ginen, eta bertatik abiatuta montatu zuten auzo guztiak konektatuko zuen, zuntzez konektatuta utziko zuen barritigune propio bat, auzoak egin zuen kostu horren inbertsioa, eta guk eskaini genien esan konexio zuzen bat, zuntz bitartez, zerbitzu emateko, presio 15 euroko presio baten baitan. Eta horretaz aparte guk konprometitzen ginen, telekomunikazio operadoreak irabaziak izango balitu, daukan irabazietatik, 15 euro horietatik ere, volumen handitzen joaten garen enean, gure kalkuluak 5 euron bueltan ziren, interneteko kostua zenbateko izan daiteken, volumen batera iristen garenean, sortzen den irabazi horiek, fakturan deskontuak aplikatuta, nolabait egindako inbertsioaren itzulketa moduan konpentsazio bat ematera. Orduan, zerotik hasiko lirateke inbertsio bat eginda, eta horrela hasi dira, interneteko presio baju batekin, 100 megako zuntzo eta 15 euro daukatelako, baina hori ere, hobetzeko aukerekin, volumen bat hartzen dugun einean, hor deskontuak aplikatzen joateko gaitasuna izan dezakegulako. Orduan, egitasmoko hasiera puntu eta izan zen, kooperatiba batekin abiatu genuna, komunitatean esaten dugun moduan, eta baina, ez da kasu ohikoa ere ez, herri baten kooperatiba etxe bizitza bat egotera, nolabe gainera diru sarrera dituna, eta hori ordainduko duna. Hau agian kasu errealagoa da. Hau da, etxe bizitza azkenengo egin ziren etxe bizitza berri batzuk dira, nun Euskaltele konexioa zeukan, baina nahiko egoera eskasean, 300 fakturan ipini bai, baina 30 mega bueltan eta arazoekin, eta orduan hitz egin genuen bertako bizilagun guztiekin, eta bizilagunen 90% ados egon beraiek ordaintzea zuntz konexioa gure nodoetaruntz, eta gu konprometitzen ginen gero ondoren, baita presio justuan zuntz bidezko interneta ematera. Orduan, bosketa egin zuten, aurrekontuak aurkeztu zituzten, eta proiektuarekin aurrera joango, eta etxe guzti hauetan zuntz propio esan gaunekera, unaroren zuntz propioz, konektatu daukagu. Jakin nahi izan ezkero, inbertsi hori zenbateko izan den, askotan hori da, jota, gero bakoitzari zema suposatu dionek. 350 bueltan, 200 euro izan da, bakoitzak ordaindu duna. Asko da, ero gutxi da, lehen ikusi duan zifra honetan, hemen ikuste oso moan, segun zintzuentzat, izan daiteke urteko automatikoki suposatu dion aurreztea, beste gabe. Egungo balitza konturatu gabe ordurarteko konpainiarekin agian, 80 euro ordaintzen egonezkeo, termino horietan, urte bateko aurreztenean inbertsio eginda dukate, balio diena zuntz bidez gero hortik aurrera internet zerbitzu izateko. Eta, gure asmoa ere bada, beste auzogune baten beha, azkenengo etxebizitza bloke berriek egin duenean ere, beraiek ordaindu dute eta eraman dugu zuntza, horietaz aparte ere, landagunean, hau da adibide bat, zuntza eraman dugu, puntu honetan, gure zuntz propioz, izan ere, oso kurioso da, hau da Arantzuzuko bidea dator hemendik, Arantzuzuko joan bidea, eta hasierako bidean daudenak, bere garaian ministeritzako diruak erabilita, etxebizitza, barkatu hemen, erdiko etxebizitza hauetara, Movistarrek, zuntza eraman zuen. Ez bere poltsikotik, ministeritzako dirua erabilita. Baina, errentagarren ertetzen zion, etxebizitza multzo handienari zuntza eman, eta kitxo, bertan geratu zen. Hau da, errepidean azpian dauden baserriak eta ondoren dauden baserrietara esan zuen, horraia ez niz iristen. Hau da, auzo bat, geratu dena, erdiak zuntzaekin, eta beste erdiak interneteko konexio gabe. Orduan, hemen ere komunitatearekin
egin dugu zuntz instalazioa, izan ere, auzoak badauka, udalak ematen dira auzoeri ere, bertan nahi duten inbertsioa egiteko urtero partida bat, eta auzo honek erabaki du, ikusita, auzoko batzuk, zeukatela internetako sarbidea eta beste batzuk ez, batzuk privilegita zurea alde horretatik beste batzuen aldean, urte bateko inbertsiorako partida hori erabiltzea, zuntz propioz beste guneak konektatzeko. Eta gaur egun ere gune horretara zuntzez iristen gara. Horretaz aparte, zer egin dugu? Bulego bat ipini, hemen aipatzen den multinazionalen utzikeri ere salatu eta nolabait salaketa horren bitartez ere lortu interneta izatea, hau da, justu Arantzasun bukara iristen garen gunean, hemen Zelaizabal jatetxea dago, eta hemen konturatu ginen, Movistarrek, diru publiko, zipin izula zuntz konexio bat, hemen eta beste gune baten ere. Baina aldiz, hor ondoan bizi zirenak etortzen ziren esanaz, deitzen zutela interneteko konexioa eskatuz, eta esaten zitela hor etzela existitzen internet konexiorik. Joan ginen, eta kuriositatez neurtu genuen zuntz potentzia iriste zen, eta zuntz potentzia zeukan, konektatu da segon zuntzez. Kontua zer da? Itxura danez, diru inbertsio justifikazio batzutan, ordura arte egindako lanetik kanpo geratu zen partida hau, eta lanak eginda zeuskaten, baina konexioa etzebiltzaten ematen, hurrengo diru laguntzetara aurkezteko asmotan. Horrarte iritsi dira telekomunikazio operadore nagusi hauak, diru publiko egin, eta eginda daukaten gauza bat ere aktibatu ez, hurrengo diru publikoa ere itxaroten. Udaletik martxan ipinita, ezagutza bertaratzen joan gara, eta hori ere erabili izan dugu pixka presionatzeko, diputazioen bitartez, eginda zeukaten instalakuntza horrek aktibatzeko. Realidadea herrian ere zein zen? Herrian hemen ikusten duzu banda zabala zintzuk daukaten, ero zuntze zintzuk konektatuta dauden, eta urdinez markatuta daude gune batzuk, baina aldiz, herrian ere badukago etxe bizitza batzuk, konektatu gabe. Zergatik, bere garean despliegakin ziren ere arazo bat odanalako izango zuten, eta, batzutara bota dute, beste batzutara ez. Erantzuna zein ja, galdetu ezkero, ni zuntz konexio bat egitea nahi dut, operadore horreri, hemen, kobertura daukaten operadore horreri, ezin izan bada, ni horraz naiz joango botatzen, ze horrek kostua dauka. Diruz lagunduta bota dut beste gune batzutan, hortik aurrera, punto, zure arazoa da, bilatu zure aldetik bizitza. Unarotik zer bultzatzen dugu, uste dugu, herriko proiektu baten lehenengo helburu bat badukago, etxe bizitza suelto batzuk, baldin eta badaude, zuntz, banda zabaleko sarrera gabe, hori eri banda zabala eramatea, lehen aipatu dama, komunitatearekin, ezin gara joan herri guztira zuzenean zuntza gure kabuz eramaten, horretako muskula behar dugu, muskula nola lortzen dugu, bezeroak pilatzen ari garen enean, gian egune baten hasiko gara gure diru propioz, inbertsio horrek egiten bitartean, beharra daukanakin, kofinantziatuta, proiektuak gauzatzen ari gara, ezta? Eta modu horretan lortzen duguna da, telekomunikazio legeak esaten duen, finantzatu gabe egin beharreko, konpainia izan behar garela, finantzaketa hau lortzen dugu erabiltzaileen aldetik, modu komunitarioan. Eta bukatzeko, gustatzen zait ere argazki hau ekartzea, hor Aloina mendi ikusten dugu, eta nolabait irudikatzen du, ezta, baserri bat, bertan abeltzen bat bizi zen, eta abeltzentzarako, izan albaitari deitzeko, ero baimenak eskatzeko danalako, interneta ere egunerokorako beharrezko zeukan. Izan interneta eta izan telefonoa. Telefonoa mugikorra etzebilen, ez dagolako koberturarik, baserri honetan. Eta finkoa ere, etzebilen, bere garaian iriste zen telefonikako kobrezko ari hori, bidean pinuak hautsi iten zenean, telefonikai esan diolako, ez doala konpontzera. Azkenean da ere, herri batetik eta telekomunikazio operadore xume txiki batetik, nolabait ere, posa ematen digu gai izana, bertara banda zabala eramatera, bertara telefono finko eramatera, eta komunikatzeko aukerak ematea, gure txikitasunetik multinazional eta operadore handi horriek eraman ez dutenean, ezta? Eta, pixkate amaitzeko agian, nola aipamen bat egin den, hor ikusi dut, Nextcloud, Odoo,
Odurekin ere bagabiltza, guk gestioa kudeaketa odun egiten dugu, eta Neskloudarekin ere, oraindik publiko ezer ez den egin arren, ja bi gune ezberdinetan, bi zerbitzari Neskloudean montatuta daukagu, eta etorkizunan ere izan daiteke aukera bat, oinatin modu dezentralizatuan, bat erortzen bada, datu batzuk jausten badira, bestean replika bat egoteko, dana ala, azkenean zerbitzu bat eman alizateko fitxategia konpartitzeko, eta beste baten sarean, sare esatugun horretan ere, esaten duguna ez, multinazionalen eskutan ez usteko. Hau esaten da bezala, herritarrekin izan daiteke, hori ere, edo ikastetxeekin, ikastetxeak aipatzen dutenean, modele zerbitzuk eta hainbat zerbitzu, nork eskaintzen di aukera hori, izan daiteke abia puntu bat ere, guk azpigiturak ipini, azpigitura dezentralizatuak, eta gure sontzu bidez konetatuta daudenez, eguneroko horretan erraztasunak izan ditzake aurrera begirako proiektu bidez. Eta momentuan horretan gabiltza, unaro nola baite ia sortutako enpresa ero sortutako proiektu hori egonkor bihurtzen, bezeroak pilatuz, eta pixka eta aurrera begira. Eskerrik asko. Kaixo? Bai, entzuten da? Bai. Orduz ez dakit zela gabizen, zazpiterdia dira. Ez dakit jendia posi dagoen, ulertzen dan dana. Bestela gero mendik ibilekoa, galdera ibaldin modu kasu, ikusi dugu pixkatxo bat jaionekin kontestua, teknologia buru jabetza zedan, Euskal Herri mailan lantzen ari dan gai badala, ikusi dugu adibide bat oinatin, eta ni laburpen txiki bat ingot, eta saiatuko naiz amua botatzen Bergaran beholako hauz eta mugitzeko. Ni Mikel Azkarate naiz, Bergara elkarteko kidia, izan lehendakari izan naiz, meritos, dadoa bota eta neritoko jatelako, hori da nire meritua elkarteko lehendakari izateko. Eta kontauko dut pizkatxo bat, azkenen urteko historixia. Historixia gazigozua da, momentu politxegin, momentu ez horren politxegin, eta bukaera, ondio thriller baten bezala, ez dakigu bukaera honi izango da, edo ez. Kontauko dut pizkat, eguna ditxogun proiektua. Egundu da bengo eraldaketa sozialeko bulegua, eguna da Bergaran asko landudan produktu bat, eta gube eguna ditxu gotzau proiektu konkretu honi. Jaion egia komentau dau, ni baino asko sobeto, ni beste definizio bat ekartzen dut hemen, Wikipedian agertzen dana, zeran teknologia buru jabetza, baina nik uste aipatu dela ondo. Definizio formal honetan, aipatzen da informazio eta komunikazio azpigiturak, aipatzen da teknologia buru jabetzak topatzen da bela, bilatzen da bela, erabiltzaileak edo erabiltzailean eskualdeko legiekin eta biharrekin bat etortzia teknologia horren zerbitzuak. Asko alutu lehike bai, ez dakit, elikadura buru jabetza bera, ez? Oin asko entzuten den kontzeptua da, kilometro zeroko konsumua, pizkatxo bat ideia berdina da, teknologia bertan sortzia, jakintza bertan egotia, eta nolabait bertakuek erabakitzea teknologiakin zer egiten da, ez? Aipatu da datuen kudeaketarako, aipatu da komunikazioetarako, azkenengo hilabete urtietan bai asko, eta Jaionek komentatu hardwarea, ez? Igual gero ez da sakondu hor, txipen asuntua, Europa mailan oso importantia. Txipak, prozesagailuak, ordenadoretan daren burmuin horrek oso interesantia die gauza askotarako. Eta enpresak txiporrek egiten dituztenak, Ameriketan dare, Rusian dare, Txinan dare, eta hor bago gerra hotz bat, hardware horrek askotan esaten da delako gauza bat egiten da dela, baina atzetik egon lezkelako beste gauza batzuk egiten, ez? Eta Europa oso interesatuta dago, txipak Europan egiteko, Europak ez ibiltzeko ez ekonomikoki dependiente, ez zibersegurtasun aldetik, hor gabezia dauzkan zehoz erabili, eta gero atake baten
hori, jomuga izan, ez? Hiru kontzeptu horrek eta ikuspegi politikoa dela, ez? Hemen komentatu aurretik. Guk, bueno, Bergarakoa da, handina isaga batzutan, ez? Bilbotarrak, ez? Baina, kasi. Eta hasi Bergaran behar gure definizioa mundu. Teknologia buru jabetza neri soberania hitza, baina askozaz gehiago gustatzen jat. Eta gustatzen jat, hiru kontzeptu bastante argi darelako. Burua, teknologia eta jabetza. Burua, eta zeo ze estan aipatu, baina azken urtetan nik uste burua jun jakula teknologia asuntotan. Pantalla aurrian zenbat ordu pasatzen dugun, zenbat deskonektatzen ari garen, pandemian ikusi izan igual zeo ze ona bezala, ez, teknologiara konektatuta gotia, naiz eta elkarrikutu ez, gutxienez elkarrikusi eta entzutia, baina teknologia buru jabetzan barruan bai sartzen dugu, hor agertzen dena, ez? Pertsonen eta teknologian arteko kudak eta osasuntxu bat. Eta osasuntxua da, ez postura bat ez be, baizik eta osasun mentala batik, ez? Azkenean, ikusten da nerabetan, ikusten da horren nerabezgan notan be bai, zenbat ordu pasatzen dugun bai lania eta bai lanetik kanpo. Eta nik uste dut, burua jun jakula eta bueltauko garela beste bide batetik, baina bitartian, seiatuko sustatzen elkarte hontatik, hasi Bergaratik, kudak eta osasuntxo hau. Teknologia, teknologia buru jabetzak teknologia dauka, teknologia azkenean jakintza aplikatua da, eta jakintza bada, nola sortu, nola labile, nola mantendu eta nola errepikatu. Teknologia zentralidad handixera irabazia bazken urtetan. Ez dakibe hemen arrasate eta oinatik ordezkari dauku eta badauke teknologiakin lotutako ekonomia potente bat, igual Bergara kanpo geratu dana. Baina, bueno, Bergaran jakintzan badaukagu historiko bat, teknologian igual ez horren beste, eta nik uste dut hor bai eragiteko gu gutxienez saiatuko gala. Eta azkena jabetza. Jabetza publiko komunitarioa. Jabetza pribatua nok ezagutzen duk, jabetza publikoa bai. Baina badare gai importante batzuk nun komunitatean antolatu, parte izan eta gauzak aurrera matia oso aberatza izango dela. Eta de hecho, gure erresetia teknologia buru jabetzakin lan egiteko komunitatea. Bai osasun mentalerako, ez talako berdina pantalla baten aurrean danok egotia zine baten, edo bakoitza bere etxian, teknologia bai komunitatean egitea edo bakarrik egitea oso diferentia da. Eta jabetza, komento duguna, ez? Danon artianin eta danona. Zeintzu bagu. Hemen ekarri do, dala 10 urteko argazki bat, ja, bizarra geunkan, baina ondio begira pizkatxo bat diferentia. Damian eta Bixok hasi ginen 2013an, gai honek sustatzen. Eta handi gutxira, 4 ginen, ja. Hemen 3 gare gaur. Damian eta Anitaz aparte, Jokin eta Boli. Hemen deskargaren ginoan txango bat, txisti egual ez da ulertzen, baina seiatu ginen deskargara juten deskarga bat egiteko. Ez dakit txistia oso txarra, baina, bueno, inbiarra zegoen. Esan daukoan 10 urte gabiz lanian, oin komentauko txue pixka zer egin dugun, eta azkenen urtean antolatu inga. Antolatu inga bat ez be, una proiektu horri base bat emuteko, fundazio bat, elkarte bezala, eta Bergarar, oso Bergarar izatea esa parte, eta ikusten duzu ese logotipo daukogun, beste guenen bat, kontu ginken undi datorren, bai nahi esan dugula, debagoienako espiritu bat edo helburu bat eukitzia. Azkenean eskualde bezala eta artikulatzeko eta sare askeak eta telekomunikazioa lantze guzti ginoan eskala politxa zela, zehose autofinantziatua egiteko. Eta Texen antzera, de hecho, estatutuak ustot oso antzerakoa dela, ez? Dauzkogu, 5 helburu, proiektu kolektiboak sortu, formazioak, zerbitzu aurreratuak emun, datu espegitura, teknologiaren erabila osasuntxua, eta proiektu sozioekonomikoak, eta adibide batzu jarriko txuet, eta hemen bizkor pasauko naiz, proiektu kolektiboak, zeintzuk inditzugu. Sortu ginoan, Bergaran zeuan internet, saitak, webguniak monitorizatzeko portal federatu bat ginoan, nun feed baten bitartez posible esan jarraitzia webguneanetan egiten ziren eguneraketak. Hau 2013an egin ginoan, mokolokon.sibergara.neten sartzen bazate, ondio martxan dago, seguramente azkenen urtetako webgunea ja pista galduta osko, baina
zehose badago. Mokoloko misena inguruan beste gunen baten hitz egin ginke. 2014an behai sortu ginoan GNU sozialeko instantzia bat, hau da gaur egun mastodon danan aurrekari xa, eta bere gunean erabiltzaile batzu lortu genitxuan. Hor eguneraketan ostian eta pixkatxo bat atzian geratu zen, 3 urte martxan egon ostian, baina hori bai hor geratzen da historiarako. Osasunez oso ondo dagoen proiektu bat elkartela da, eta hau gainera kopixatu da beste herri batutan, Antzolan, Arrasaten, Zarautzen dago oso osantxu gai. Eta Telegrameko kanal bat, nun antolatzen dien ekintzen, herrixan antolatzen dien ekintzen kartela jartzen ditugun. Mosi Bergarako kideok koordinatzen du pixkatxo bat kartel horren egisatzia edo jasotzia, eta 6 urte dira, martxan dagoela. Kartel pilo batekin, hor baitatu base interesantia soziologikoki ezagutzeko urte honetako Bergarako bizitza. Eta hau bai, ehundu buleguakin batera, zangi laguntzakin, eroan dugu webgune batera. Gantxio instantzia bat daukou, nun kartel honek eta evento honek jasotzen dien, eta pixkatxo bat aldian, elkarte diferentiakin sinkronizatuta egunean mantentzen den. Formazioak eta zabalpen jarduera pila bat ditugu, gifinetekoak, webgune eraketakoak WordPressekin, azkena Wikipedia tailer bat izan bolik irailean hemen une den, eta gero izaldixak egun ditugu pilo bat lekutan, azkenengo 10 urtetan. Gure proiektu izarra oinarte izan da zerbitzari konpartitu bat, zerbitzari badauko komertziala, baina nolabait konpartitua dago Bergarako elkarte diferentien artean, bertan dare Euskal Elkartia, Irrati Librea, dago osartzeko dago oin autokontsumo taldia, ehundu taldia dago, zure bat ematazten dutela. Eta ia sortu ginen bai Nextcloud instantzia bat, laino komunitarioa ditzen dozaguna, eta ideia da elkarteko partiden bazkideak baimena dauke hor akzeso ukitzeko eta erabilera egiteko, dala dokumentuak igo, dokumentuak editau edo danarako plugin erabiltzeko. Eta osasuntxua, hemen pixkatxo bat hasieretan gare, baina bai Sonkonexioko gurasoentzako gida nerabeek mugikorrak erabiltzeko, horren zabalpen egin dugu. Artista batzukin bai, WhatsAppetik Telegramera aldatzeko liziente txiki bat egin ginoen 2018an sticker sortuta. Eta hemen irekita gare, okurritzen jatzuen edozein proiektu aurrera namaten laguntzako. Guazen mamira, eta guazen esplikatzera pixkatxoa eta eguna proiektu hasi izan den. Azkenen gurtian indakua eta mendik aurrera egiteko asmoa daukoguna. 1.0. Ideia izan da, iazko urritik hasiera baten Bergararako, baina gero debagoienerako internet operadora herritar bat sortzia. Teknologia burujabetza kontzeptuan barruan, azpiegitura herritar bat eukitzea, internet eta telefono zerbitzua etxian eukitzeko edo enpresetan eukitzeko. Ideia esan herritarretza montatuta izatea, auzolanean, jabetza publiko komunete hori batekin, eta norbanakoen aktibazio bat egotia. Izatea erabiltzaile soil internetekoa, baizik eta implikazio bat eukitzea, inkluso ikastia bakoitzak aldaben enean internet batek zela funtzionatzen daben, eta ze azpiegitura instalazio eta barri lezken. Eta helburua geuzkan, bai erabiltzaile kopuru bat eukitzea egitasmoa autofinantzatzeko, 200etik hasita 4.000 arte jartzen ginean gure planetan, inspiratzen ginen goienako puntua dukan arpide kopuruan, gutxienez berriro Bergararraga ez Bilbotarra, baina jakiteko zein izan laiken helburu ambizioso bat. Hasieratik helburua dunkan lanposturen bat sortzeko, eta azpiegitura hori, telekomunikazio azpiegitura hori izatea bide horriko lehenengo pausua. Gero, bastante frikisa bai, Bergararrak izatea aparte. Eta egunkan, bizino bat ez geratzeko hortan, baizik eta horri evoluzio bat emuteko, ez? Etorkizunei begira. Hori martxan jartzeko, nola egitea pentsatu zabalpena, ideia esan,
auzuak eta komunitateak aktibatzea. Landa auzotan hasi bihar gixo egon izkelako, onaroko inspirazioak ime bai, herrigunetako atarixak eta auzuak bai aktibatzea, eta norbanakoak inbertsio bat egitea, bai, inbertsio herritar bat egotea. Bergarako egoria pixkatxo bat oinatikoan eta arrasetekoan diferentia da. Han badago neskero bizkarrezur bat, zuntz optiko bizkarrezur bat telekomunikazioetarako, eta udalak edo udalak kontrolatutako soziade batzuna, eta hori gero berrerabilea aldanak operadora sortzeko. Bergaran ez dago. Bergaran konektauta dare uste dut zuntzez, museua eta kulturetxea. Baina hortik aurrera ez dago bestelako bizkarrezurrik. Orduan, badaroi hori bete batzuk matrakia emuten udaletxean hau sustatzeko asmoak. Egoteko azpiegitura minimo bat, ona dalako, biharko unian operadora montatzeko, baina baita udaleko berako fakturak murrizteko. Azkenian oin, udala kontratu bidau, eraikin bakoitzean internet kontratu bat, ikusi dugu ze prezioetan daren internet kontratuak, eta udala izan da segurazki ondiota iso paguko da, eta hori, eraikin bakoitzeko 1.000 euro pagatzen badari urtean internet eukitzearen, dana konektuta badare sare bakarrakin, pagoinke bat edo bi bakapa eukitzeko, eta dirutza bat aurreztu proiektutan eta herri xandako erabiltzeko, ez? Nortan gabitz. Egon gara, hemen gainera bibier, ikusi dut jarri dutela bertako ekonomiari bultzau. Inbertsio pribatua sustatzen gabiz, IPDK kofipak dienak kooperatibetan eskatzen, enpresa batzuri gerturatua ikusi eta interesa aukileikela proiektuan, eta gero behar da zehose ekonomiak sekularra sustatzen da bena. Dirua interneta pagatzen dugunean, juten da korporazio handixetara, bertan badago agente bat, diru hori herrixan geratzen da, herriko impuestotan eta herrixan gastatzeko, ez? Hori besustatzeko. Horren, pixkat historixia kontauta horrengo puntura jun aurretik, urrian jarri ginen udalakin harremanetan, interesa zeuken esan dagoa landagunetara banda zabala eramateko, gara jartan ez zegoela, ondio leku askotan ez dago. Eta, asko animo ginen, batzuk eszedentzia eskatu ginen bebai lanian, kooperatiba montatzeko, eta otsaila partian kooperatiba montatzeko puntuan gendenean, hasi ziren sartzen udaletxera telefonikako despliege planak zuntza baserrian eta eramateko. Basan zehose bangixena pasau zekiela, baina justo pasau zen taiminik aproposenian, eta udalak zentzudanekin esan zozkun, ministeritza telefonikan bitartez hau despliegia egiten bada, eta diru publiko zorraintzen bada, udalak ezin dago birritan berdin ordaindu, ez? Geratu ginen pizkatotz, horra parra sagarputza bezala desinflauzien, eta geratu ginen pizka pentsatzen urrengu paso ezin izango zen. Hor, animau ginen, ezagutu ginoan Gipuzkoako diputazioko diru laguntza bat etorkizunera ikiz dana, berez berrikuntza sozialerako bideratuta dagoena. Eta horri izan zen ez horren beste azpiegitura bera finantziatzia, baizik eta konfiantzakin herritarrak ikusitza inbertsioa ze mailatakoa zen eta ze etekinetara altzan azpiegitura finantzau zekiela. Ideia zen dinamizatzea, persona bat liberatzea, eta enginoan proiektu oso potente bat eta nire iritziz oso bat, Bergarako udalakin, Abaiakin, dela Zumaian dagoen operadora eta instalazio kooperatiba bat, telekomunikazioetan bebai aditua, eta Mondragoneko unibertsitateakin enginoan, interesa sortu zango hienan, Antzolako udalean, ikeslanen, hainbat sustengu gutun, eta proiektuan nik uste dut oso potolua eta oso politxa sortu ginala, baina ez ginoan finantzaketa geuki. Hau badala hilabete terdiola jakin ginoan, guri dia esan ona iristia ja diru laguntza horrekin, eta hastia dibulgatzen, baina ez da kasua. Eta horbe, beste bidea pentsu behar esan ginoan. Oin momentuan gare bi gauza bultzatzen, egundukin batera zangi laguntza esker, Fagor erregintzan aurkeztu du proiektua. Fagor taldia badauka diru lerro bat, nun lehiak eta bitartez eta bazkidien
boskaketa bitartez finantzatzen diren proiektu sozial batzuk, eta hor aurkeztua. Inpaktu daukalako bai debagoienean eta bai ulertzen du berrikuntza sozialean. Eta bigarrena da, norbanauak aktibatzea, hemen bergarrak batzuk ikusten ditu, tertiena Baskide, eta hor bai, hau dena entzerrona bada, Baskide eta formulazioa sinatu eta urtetzeko. Gaur egun zela gare, baduzko aukerak. Batek aproba egitea nahi badau, eguna proiektuan lehengo erabiltzaileetako izan da, Itxumen Gorlan badago supernodo bat aidez konektatzeko antena bat, eta posible da Gorla ikusten bozue zuen etxetatik, antena txiki bat jarrita, ara konektatzea eta interneta aire zeukitzea losun badare konektutako basarri batzuk, zurran dauko antenatxo bat, gare lantzen udalakin ideia bat 3 antena jartzeko eta estaldura emuteko kirol instalakuntza batzuri, izaleikena lehengo prototipua sare municipal horrena, eta horrek aukera leikena bai gauzak itzen hasteko herritarrekin. Elorregin gabitz zuntza botatzeko aukera batekin, abaiakin, sprint diru laguntza bat erabilita, eta hitzaldi batzuk lotuta ditu Angiosarren eta Uberan. Pixka joat ikusteko ze situazioa dagonan, pixka badakigu ze dagon. Ja, bueno, herritarrekin, hango auzotarrekin berba egiteko, eta ikusteko ze interes egon lehiken. Eta gero, bate bagoienean, bai arrasaten Murumendin, eta bai Eskoriatzan, Apotzan, eta beste auzoren baten, badare Gifineteko eta sare liberritako instantzia batzuk. Gifine fundazioakin bilduta gare, laguntasuna daukogu, eta hau da, Kataluniako fundazio bat, olako despliegetan aditua eta bide laguntza muten da bena. Eta gero bai, gerturatu gara, Debagoiena 2030 fundaziora edo proiektura, ikusteko Debagoiena mailan bai, hau dinamizatzeko ze beste aukera goleizken. Esan bezala, ideia esan, bide horri bateko lehengo puntu bezala pakete kompleto eskaintzia, internet, telefono finkua eta mugikorra. Laino herritarra bebai hor geunkan, nesklau bitartez, paketian barne besartzia. Eta gero, imaginazioak emuten da bena. Autokonsumua zabaltzen denean, eguzki plaka konektatzia eta mazkenian horrebe ongo die leku batzutan igual internet konexioa ez da ona. Herriko uren telemetria, Bergara herri bat uren gestinua municipala dana, uste Gipuzkoan ez dalela herri asko, kasu horrekin, telemetria hori dekonektatzeko aukera goleike, biharko kotxiak adimentsuak izango dieta konektatuak, errepide onduan bai estaldura ukitzia interesgarria da, hori bai ChatGPT eta bestelakoekin badare adimen artifizial instantzia batzuk, azpiegitura bat baduku bai zerbitzariak eta bai saria, adimen artifizial hori komunitarixoa izan leike, biharko gunean. Eta esan dakoa, hain momentuan, hau buruan eukitza, baina gixegi despistatzeke, gabizena da batez udalekin, gaur bai arrasate udalekin egon adibidez, udal sariak sustatzen eta pizkatxoa bultzatzen ez daukanak egitera eta daukanak irekitzera. Baskideko purua igo, taldiak indarra bidau, justo aitatasun baja eusko ditzu eta hori, tosena bagare oin Baskide zibergaran, eta jendia beti daungi etorri xa, ideiak indarra eta ilusioak hartzeko, baina bai presioa itxeko, bai udaletxe mailan, eta esan dakoa, gute bagoiena mailan ambizioa daukun enean, hor bagoen mankomunitate egitura hori, askotan hau betetzen jakula esaterakoan, baina gero kontenido oso gutza dagona. Eta uste du gai horrera egiteko presioa itxeko aukera goleikela. Eta azkenengoa, esan dutzu entzerrona basala, animatzia Baskide egitera. Egun dugu bulegun ustuen hemen behar ekarri ditugula papertxo batzu baten bat animoko balitz, eta bestela basi bergara @pm.mera idatzi eta saiatuko gara erantzuten. Horian, galdera iba dukazu ondo, oin nibozua jende horrian edo gero privatu. Eskerrik asko.
edo ez dela hemen behar. Galderak erabengo zuen bai, edo mozten bie zuen, ja? Igual, jatiko gara... Galdera bada, no, ben? Gutxienez bat. Bueno, lehenik eta behin igual eskerrak ematia hirurei. Osea, penia igual gaur bintzat, ez dakit, udaleko inorrez egotia, pixkat entzuteko esperientzia bakoitzetik eta testuingurutik gurera ekartzeko. Ez dakit galderek daren hortik. Grabatzeko, igual. Teknologian diktadura. Xabiri ginenetan galdetzia, kriston proiektua iruditzagat, eta oin momentuan aurre gurdian adibidez jarranaldi hauek hezkuntzan baitxan inzian, eta askoz jendeak iso betorri zen, eta gai emoten dago bintzat, ondio gauza asko darela itxiko, baina hezkuntzan bintzat badagola jendian interesa edo, eta aipatu duzu eskolekin zerbaitin aldala edo zerbitza izena behurten da. Ez dakit zarreman eukio zuek ze izan alda erak momentun baten zerbitza isak eta martxan nahi baditxue jarri buru jabetzako edo igual sartzen dira horako proiektu baten. Zendo edo beste gabe da harremana... Ez da harremanik egon alde horretatik, hau gehien bat, nik be, Katalunia esperientzia eta bian ipini hain, eta hitzaldi bat emuten egon itzen Donostin, eta nire horretik emun ebena pixkatoria saldo eben, zela zen. Eta hortik etortezatu ez, gero ze aukera egon daiteken begaitea komunitatetik izaten da ikuspegi horretaik eta sariak eta azpigiturak komunitateanak, herrixenak izaten badia aukera horrek lantzeko, ez da. Hori da buruan dauen aukera bat, esango eke, eta egisa da ahalbideratzeko erraztasuna muten dagoela, herriko sare bat osatu badaku eta gero be, momentu honetan onarok badako bi gune ezberdinetan bi zerbitzari martxan, bata besteekin konektauta, bizalekeana embrio bat, o ez dakit etorkizuneko zerbait. Nik hortik entzun da proiektu oso interesantia ikusten dut, baina bebaitxe uste dut hori ez dagokiola onar hori ikastetxina joatea, benga, hau Google Suite alde batera utzit, hemen entzun dut dauela beste aukera batzuk, Moodleen, alternatibak eraikitzeko nik uste dut, hori ere batera etorri behar dela, ezta, behar bat, ikastetxetatik eska bat, datu guzti horrek Google ematea horrek ekarri aldauen ondorioekin, gurasoen aldetik, irakasleen aldetik, eta horren baitan gero alternatibat bilatzeko dago, zelan ez, udala kasu honetan prestegon alternatiba horretan baliabideak ipintzen, ez? Baina bestela nekez aurre eruan aldan proiektu bada, zen ere pertsonalki oso interesgarri iruditu garren, irakaslentza gero uste baduteko inazoa dela beste software baten ikasi beharra, eta uste badute datuen pribatutasun hori gutxienekoa dela guzti dokagolako mugikor bat eta jakin guztia dakitela eta kitxo, proiektuak ez du horrela egingo. Orduan, herrian bezuntz instalazio horrek, eta lehen batek galdetu dit, momentu honetan, 700-800 bat etxetan zuntzak konektatuta daukagu, eta bezeroak horren bueltan izango dira, espero lister milaruntza iristea, bezeroak guztira, badude batzuk mugikorra bakarri daukatenak. Baina, beste gabe. Batzuk badaude antenetatik, 70 batera dola, eta landagunean hori, eta beste batzuk masmogien saretik ere, eta gero gure sarekoak. Egin daukagun 700 etxe bizitza, 700-800 etxe bizitza, hori guztiak oraindik ez daude gure zuntzera konektatuta. Batzuk bota dute, baina ez daukate internet beharrik, etorkizunerako prest daude. Beste batzuk permanentzia amaitzean beste kontratuetan, orduan ari dira pauso ematen, ez? Baina, bai uste duguna, zuntzan edapen hau ere, modu komunitarioan eginda,
nolabait apostu egiten duna, gero kontratatu egiten du eta bere ere parte sentitzen da. Gu soilik joango bagina beste auzo batera, gu osoa ordainduta, ziurrenik etzen horren interesgarri izango. Partizip egiten duzunan horre erabiltzailea bere proiektu moduan hartzen du, eta badaki agian hasieran egon aldira zailtasun batzuk ere, baina badaki aurrera begira, luzera begira apostu interesgarri izan daitekeela. Azkenean hortzen badugu herrian, ez dakit, 600.000 eta mendipara bat urtea iritsi eskero 2.000-3.000-era, baina volumen handi badukagu herrian, proiektu hau oso presio txikian, herri guztiek internet zerbitzuak izateko, eta interneten ekosistema horretan baitan egon daitezkeen gainontzeko azpiegiturape ipiteko. Tartean ikastetxeak izan daitezke erabilpen horretara sartu daitezkeenak, enpresa moduan. Nik Jaionei, aipatu duzu, egitura publiko komunitarioen inguruan, eta horren inguruan gehiago garatu zinken teknologia burujabetzan ikuspegitik zerrikako edo egin behar daukogun, hemengo basetetik. Erdiken dut, zakidan martxan, Entzuten da bai. Bueno, nik uste dut hemen eurak komentatu bienetik badagoela, hasi diela lehenengo pausoak emuten, da zerbitzari propisuak eukitzia, hastia ikusten ze zerbitzu dien interesantiak, jentientzako, zuek esaten duzu, jarri duzun esklaut bat, elkarteko jentien dako, eta hori lehenengo pauso bat izan daike, udaleti berdina, jarri duzu ebi zerbitzari, jarri duzu esaria, eta dapur bat joatia hor ikusten ze lanera hasi jentia, eta nik uste torti doiala asuntua. Ez dakite, erantzuten dutzuten edo horrekin. Baina, simpletik hasitza, muten da tontokerisa bat, baina ez da. Gu behi igual, gaunik dekoaten zentzazio igual dela, oso jendarte gutxi bat interesatzakon gai badala, ez? Bai doi buru jaben edo izatea edo independentzian elortzen edo, ez? Uroko herrian, baina gero teknologira heltzen ganean, hor dagoela oso salto handi bat. Bai, horri igual dare bi kontzeptu, ez? Alde batetik batzuk eukilezken beldurrak, olako gaixekiko. Askotan adina izaten du, baina gixenetan adina besta kasua, gure generazioako jende asko gai dago teknologia minimua eta arazo bat ez da nenean aurrera, baina bestela distantzia batera, ez? Eta beste puntua igual da, erabiltzaile bezala askotan, teknologia egiten dugula erabili. Ez dugu ikusten aratago, ez igual konsekuentzianen jabe, igual badakigu datuak hortik doia zela, baina implikazioak ez ditugu ikusten. Ez dugu ikusten, inkluso ekonomikoki ze importantzia ukileik, azkenean oin bebai gare digitalizazio bat eruz juten, eta enpresa askotan, baina produkzioa bera baino, askotan datuak die importantiagoak, o mantenimentua, eta gai oso importantia da. Igual gu ez gabiz asertatzen, gu teknologia ezagutza dugun enean, o teknologaren garen enean, gai hone daukan garrantzia ez gala kapasak helarazteko, ez? Igual hor autokritika pixkatxoa behin geinke, baina ikusten die, ez? Eta tekst da ereduat, onarokoa ereduat, gure txikisa bagiz gauzak itzen, bare perre txikoak leku askotan, baina gisa da, ez dala udal programetan edo diputazioako programetan ikusten zehoz, Jaurlaritzan, ez da gizuek ezagutzen duzu, baina Sprik etara bidau, Leizter, dirulaguntza batzuk datu zentro profitxoak egiteko Euskal Herrixan. Eta gauza mugitzen hasi diela. Europa baduka bere teknologia buru jabetza bide horrixa, baina muten dago gero eta herritarran gandik gertu hau, ez? Pixkatxo bat arrotza udala, ez?
Zotan komodia dira, bai, edo jentia dagoela super oitxuta, soiaz draifera, dakotzu telefonoan, dabil jentean erabiltzen, ume txikisa daukienetik 7 urte, dabiltze erabiltzen, zara konturatzen azkenian datu horrek, kontrol horren arriskuak dio oso, bueno, zara konturatzen realmente zelan da bien afektetan zuri, ez? Eta nik uste dut, ez dakiz lan heldu leiken, jentia. Bueno, igual ja horri borobiltzeko, errisa edo komunidadia aktibatzeko, Xabi, zuen esperientzatik onerotik, ze irakaspen edo gomendio plazara dutu zinkia hemen berregara batiara. Nik uste dut, lehen epatotemoa, zaiatzea batera egiten proiektu bat. Proiektua saldu eta proiektua norberak ona ikusi arren, norbera badoa soilik egitea, herritarrak igual ez dago hartzen. Orduan, gure pixkat gabiltza, suertea eukidu, parez pare toko dalako, ez da, hortan pixka sinistu da lehenak, eta bi oso potente martxan ipini dira, eta horrek gero oso okuan be, lagungarri xa da, ez da. Suerte eukidun moduan be, energian eukitxako esperientzia hori, enpresa horreik be, lagungarri izan diala. Alkatia be, telekomunikazio ingenieria, agian beste ikasketa batekin, beldur gehiago sartuko zen. Ez dakit, gauza asko dira, baina nik uste dut, komunidadiakin aurrera itea garrantzitsua da, hau da, gauza oso on bat eskaini, baina bestaldean dagoenak ez badu sinisten, agian etzaio igual importa. Agian 10 urte beranduago, 5 urte beranduago, falta motako dago, baina momentuekin azertatzea aukera sorte izan genuen, leku batzutan internet arazoak zeudela, orduan animatu ziren, ziurrenik Movistarrek zuntza botatu ikibazun, gutxiago animatuko ziren, ez? Sorte izan genuen moduan beste oso baten kooperatibak erabakizula, guk ordenduko dugu osorik, zuntza eta kitxo, eta horrek errazten du. Batzotan oportunidadeak egoten dira, olatu horrei datozenean, surfeatzen saiatu, baina bitartean ere, egon daitezken aukerakin prisa gabe, baina egiten, ez? Igual oso ambizioso izan gaitezke, ikastetxen atani buruan 2 urte badaukat, baina badakit bakarrik ezin dudala. Orduan, eta ez lukela gainera oso proiektu hona izango litzake, beste herri batetan funtzionatu dute, baina hori funtzionatzeko ezinbestean komunitateak bat egin behar du, ero hortik bultzatu behar da. Orduan, kontzientziazio, divulgazio, ereduak ekarriz, komunidana da, nire ustez, erabiltze izango diren horreik, proiektu ikustea, sinistea, eta gero urak izango dira bata bestearen hitz eginda, proiektura jentea erakarriko dutenak, ez da. Orduan, gutxinez prestizan, azpigutura pixkanaka eraikitzen joan, eta hau luzerako lana da, beste asko moan. Frente batzuko ondo urtengo dira, beste batzuk agian eskaz, hor telebista bat sortu gura mehor gabiltzagu, iaia apunto daukagu, baina zaten dut, telebista ez oinetiko telebista, baina onaron bitartez telebista zerbitzu emateko, euskarazko hainbatokiko kanal batuko dituna, hori Movistarrek ez dauka, Euskaltelek ere ez dauka, euskarazko kanal pila bat koparriak, gainontzeko kanalak, batzuk gertatzen dira sorte izan dugulako, bestatzuk agian behando gertatzen dira, baina amore eman gabe, esan den. Ez dakit, jendiak zenbatera arte apreziatu dauen, ez da, horratzean egondan igual esfortzu pertsonala alde batetik, eta udaleko errekurtso batzuk horra bideratu izan, lehentasun mailan neurri baten ipin izan, ez da. Ekarri dagoena da, niretzat asko dugu gutxi, niretzat zinegutzen moduan udal batera sartu nintzenean, ez dakit, kiroldegi bateko lanen zuzendaritze jarrepena egiten egon nintzen, baina nahi hor bosti portan oztan, bat espa bestak egingo zen, eta kiroldegia egingo zen, eraberrituko zen.
baina bai da gauza bat ikustea herritar batzuk ezin konektatu dabiltzen horretan lortu dugula, ez? Herriko txikitasunetik horririk gutxienik, ze beraientzako ikaragarria da. Ez daukan antzat interneta, ezin duen antzatekin, telefono ezin duen ditu, lortu dugu. Orduan, horrek bai ematen du kuantitatiboki baino zenbat herritarrak, ez? Kualitatiboki, ez? Herritar batzuen bizitza bentsat hobetu ditugu. Eta hortik aurrera bai da proiektua pixkanaka, martxan da bien enean, empatia puntu hori sortzen joan dana, ez? Gero eta mesfidatiago gara telekomunikazio multinazional handi hauengan, jendeak ere ikusi duelako, gero fakturetan ze gertatzen ari den. Eta abila denak inguruan daukana familiarteko bat, telefonoz deitu beste kontratu aldatu eta gainean egoteko, agian lortzen du, baina pixka despistatzen dena, konturatu orduko, ikararrizko fakturak ordaintzen. Orduan, hori ingan bai sortu duguna da, gutxien badaukat norbait, herrien bertan, atendituko diguna eta ziurtatuko diana, ez diana atzetik engainatuko, ez? Ordaindu beharko dugu zerbitzu batetik, baina lasai egon daiteke. Eta, pixkanaka bagoaz. Nik uste dut, hemen, herritarrak benetan, proiektu honetan, kanpoan hitz egiten hasiko direla, herrian lortzen badugu interneta bakoitzak 2 euro ordainduta, gainontzeko herriak zoritxarrez honek hori dauka, jendeari importa zaio ere, datuen babesa eta gauza hauek eta buruti geratzen da, poltsikoa gehiago importa du. Eta poltsikoak eta zerbitzuak, nolabai batzuengan lortu duguna da, poltsikoatik ordaindu beharrekoa txikitzea, hori eskartu du jendeak, eta oinarrizko zerbitzu izan da ere, nik uste dut aholkularitza zerbitzu hori, gutxienez informazio zerbitzu hori, ez litzatekela txarra, udal batetik, begira, guk ez dugu telekomunikazio zerbitzuak emango, baina jakin 80 euro ordaintzea internet konexio batetik gehiegi dela, aberrazioa dela, eta joan aldatzera. Eta gauza horrekin gutxienik herritarrei onura bat sortzen diozu. Eta udala ere horretarako egon behar da, oinarrizko zerbitzuetan herritarrari onura hori sortzeko. Gero nahi duzu kontratatu nahi duzuna, baina jakin 80 ordaindu beharrean badukazula zerbitzu ordain emango dizuna erdi presioan, gutxiagoan. Ez da gutxi, hori herritarrari zerbitzu hori ipintzea, eta gero, zuzenean zuntza botata, iritsi ez garen gunetan, sortea izan dugu batzutan, atzeratuta izatea, oinatira oraindik iritsi ez izan asuntzarekin, eta aukera aprobetxatu dugu. Eta nik uste burujabetzan ikuspuntutik bai, udal batek eukitzia hori emateko aukeria, zegia ez bakarrik ez jakin nahi heltzen, zaurgarrixa dien familixei edo beste berezitasuna dituzten jentiai hori modu propio publiko baten kudeatzeko gaitasuna, hori la hostia dala, bai. Ez dakit, Bai, nik uste garrantzitsua dela, nik oinarrizko zerbitzuak ikusi da, liberalizazio horretan, udalean gabiltza ikusten berdina energiarekin, energia bulego bat martxan daukago, eta etxeko faktura gazarena, betiko komerzializatzailearekin edo beste modu batean, faktura 2 aldiz edo 3 aldiz jaitsi daiteke, batzuen kasutan, eta hori aberrazioa da. Oinarrizko zerbitzu dira, gaza, argindarra eta ikaragarrizko negozio egiten dabiltza batzuk, ez? Orduan, hor gutxienik informazio emate hori, herritarrek jakinaraztea, garrantzitsua da. Eta, nik uste dut hortan zertatu dugula. Oraindik ere gure xumetasunean, baina, ikusiko da, noraino iristen den. Esker bila, gaur gerturatzearen eta zorionak itxen zebizten lan ametxek. Eskerrik asko zuei.